Merkadona urte zahar egunean irekiko omen dute. Hala dio Google Mapsen zintzilikatutako informazioak. Lazkaoko etxe bilduk herriko merkatari txikien eta baserritar ekoizleen nahiarekin bat egiten du. Ez dugu gure herrian merkadonarik ez horrelako saltoki handirik nahi. Udala berriz ez dakigu zertara jokatzen ari den. Lehen negarrez, orain barrez. Xagutxarrarekin ezkondu nahi ez dabilela dirudi. Udasieran abokatu aholkulariren txostenetan oinarrituta eraikitzeko eta jarduerako baimenak ukatzea erabaki zuen. Uda amaitzerako ordea, txosten beretan eta berri batzuetan oinarrituta, ematea erabaki du. Zer pentsatea ematen du? Izan ote du eraginik tartean hauteskundeak izateak? Horiek horrela, Lazkauko etxe bilduk eskaera zehatz bat egin nahi dio Kepa Zubiarrain alkateari eta berak gidatzen duen Udabel gobernuari. Aurtengo inbertsio gisa, aurrekontuetan aurkeztu zenuten Iribarren kalearen eraldaketa ez ezaztu egin. Konpondu beharrekoa konpon ezazue. Hor dauden lantegien aparkalekoak, espaloiak, baina ez ezazue beste inbertsiorik egin. Norentza da mesedegarri Ibabe Iribarren industrialdean egin nahi duzuen 500.000 euroko inbertsioa? Lazkaotarrentzat